Elizbarrutiko ikastetxeak eskaintzen dotzie Elizbarrutiari, bueno, ba, eta gizarteari, punta-puntako ikastetxeak direla, barrikuntza, hezkuntza mailan, gaur egun oso garrantzitsua dana, pentsa degun 21. mendean gagozala, eta gaur egun ondino asmatu ez diren lanak, izango da bezala gaur guri ikastetxetan dagozan umeak. Orduan horrek eskatzen dau beste hezkuntza eredu bat. Guk ez duguna euki eta bueno, leku batzutan hasi direna egiten. Orduan hortik ikasi behar dugu. Baina bebai eskatzen dabe balio duen pertsonak, ez? Orduan oso importantea da horretan Elizbarrutiak egiten dugun lana horren baliotan pertsonak ezitzen, ez? Gero zer gehiago, familiaren ganako urbiltasuna, zelan lagundu guraso eri, horreri, euren semealaben hezkuntza prozesua eskutik eroaten eta euren dekien onena ataratzen, ez?